Good morning. It is great to be in your beautiful country and beautiful city. Eragarria da hemen egotea egunon, hain hiri ederronetan, eskerrik asko gonbidapenagatik. Hau da bigarren aldia Bilbora natorrela. Lehen aldian etzen oso esperientzia positiboa izan. Autoz iritsi ginen, gauez, eta ez ginen konturatu ere egin horren beste muño zeudenik, horren beste mendi zeudenik, ez bai genituen mapan ikusi, eta erabat galdu ginen. Erabat. Beraz, azken esperientzia etzen oso positiboa izan, baina atzo taxian etorri nintzen, eta beraz oso errex iritsi nintzen hotelera, eta gaur goizean, benetan atsegin handia izan da, plazer handia izan da, irizurragarri honetatik txango bat egitea, beraz eskerrik asko, pozpozik nago hemen egoteaz berriro. Herrialde txikia da, Finlandia bezala, Finlandia 5 milioi terdi biztanle besterik ez ditugu, eta beraz oso herrialde txikia gara, baina oso harro sentitzen gara gure hezkuntza sistemaz. Eta gustatzen zait gainera beste leku batzuetara bisita egitea, batez ere hezkuntza serio hartzen dutenean, adibidez Euskadin gertatzen den bezala. Hasi aurretik jakin nahi nuke, eze publiko dudan badakit zuzendariak daudela, gobernuko ordezkariak, administrazioetako ordezkariak, jakin nahi nuke nortzuk zaudete hemen, zentzuk zarete irakasleak. Nortzuk lan egiten duzue 10 urtetik beherako aurrekin? Irakasleak, lehen hezkuntzako irakasleak, hau da aurre txikiekin lanean, eta nortzuk lan egiten dute 10 urtetik gorako aurrekin, hau da nerabekin. Bai? Bueno, bakar batzuk ikusten ditut. Eta zuetako nortzuk zarete zuzendariak, hau da liderrak, ikastetxetako liderrak. Ederki, oso ondo. Eta zeintzuk lan egiten duzue administrazioaren arloan, hezkuntza administrazioan postu desberdinetan noski. Hori ere oso garrantzitsua da niretzat. Beraz, zuek denak zarete oso pertsona garrantzitsuak. Zuen herrialdearen etorkizuna taxutzen ari zaretelako, ari zarete postu desberdinetan lan egiten, hezkuntza arloan zuek denok zarete pertsona garrantzitsuak etorkizunari begira. Hau da, urrengo belaunaldia zuen lanaren mende dago. Eta gaur aukera izango dugu garapen profesionala hitz egiteko irakaskuntzaren arloan, eta nola aldatu ditzakegun ehuntzeko sistemaren baldintzak. Eta kontseilariak ondo esan duen bezala, gizartea ikaragarri aldatu da. Eta gizartean gertatzen dena mundu global batean da mikrokosmosean islatzen den zerbait, bai hezkuntza ikastetxetan eta baita ere ikasgeletan. Arazo asko ditugu eta arazo global asko ditugu, horietako batzuk ekarri ditut diapositiba honetara. Eta nik uste dut joera hauetako askok zerikusia dutela berdintasunarekin, ekitatearekin esango nuke. Nire gehiago gustatzen zait ekitatea esatea, berdintasuna baino gehiago. Ekitatea hitz egiten dugunean ari gara aukera berdintasunaz, baina bermatuta edo lagunduta dagoen modu batean. Horrek zer esan nahi du? Printzipioz aukera berdintasunak izan ditzakegu, baina mundu guztiak ezin ditu aukera guztiak aprobetxatu. Batzuetan kanpoko babes bat behar dugu, gizartearen babes berezi bat behar dugu mundu guztiak aukerak aprobetxa ditzan. Eta beraz arazoak ditugu, ekitatearekin gaur egun. Naiz eta mundu guztiak sarbidea izan hezkuntza arloan. Erronka asko ditugu, desafio asko ditugu, adibidez, estatu sozioekonomikoa, generoa, jatorri etnikoa eta kulturala, hizkuntza eta kokapen geografikoa. Baita ere, eguneroko arazoak ditugu hemen jokoan, gizarte askotan ikusten ditugunak, migrazioa, refuxiatuak eta larrialdi krisiak, larrialdi desberdinak.
eta horrek erronka asko sorrarazten ditu ikastetxeetan. Irakasle guztiek ederki dakite, neska mutil batzuk babes handia behar dutela. Eta gero herrialde batzuetan badago arazo oso larri bat. Hau da, ez dagoela beharrainako irakaslerik edo inkompetenteak diren edo gai ez diren irakasle asko daudenik. Hemen ikusten ari naizuek lan egiten duzuela ikastetxetan, baina konprometituta zaudela benetan hezkuntzarekin. Eta baita ere liderrak pozten naiz hori dena ikusteaz. Eskoletan ere izaten dugu aldian ben egiturazko arazoak, baita ere teknologia berrien erabilerak erakartzen dituzten arazoak, leku batzuetan arazo handiak dira. Eta gero beste arazo batzuk ere izaten ditugu. Hau da, zer sartu behar dugu kurrikulumaren barruan, zer sartu beharko genuke eta zer ez. Eta nola erantzun dezakete irakasleak berri aldakor horien aurrean. Gizarte aldatuz doa, teknologia aldatuz doa eta beharrak ere aldatuz doaz. Eta jakin badakigu ezagutza eguneratu egiten dela abiadura bizkor batean, oso bizkor gainera. Gauza asko sortzen dira, aldian behin, eta gero desinformazioa ere hor dugu fake news delakoak, albiste faltsuak, eta komunikabide ugari ditugu ere inguruan, eta sare sozialak ere bai, eta haiek eskaintzen duten informazioa sarri askotan ez du inolako oinarri zientifikorik, eta nahasi egiten gaitu, gurasoak nahasten ditu, baita ere irakasleak eta ikasleak ere nahasi egiten dituzte sare sozialak, eta hori da denok dugun arazo bat. Sare sozialak arazo bat bihurtzen ari dira, hori denok dakigu. Badituzte gauza positiboak noski sare sozialek, baina beralde iluna ere bai, besteak beste adibidez pribatutasunaren urraketak, zibersegurtasuna, gorrotoa zabaltzea eta online egiten da jazarpena. Eta hori dena da eguneroko bizitzaren parte ikastetxetan. Bestalde batetik dugu eskoletako digitalizazioak, eta horrek beti eskatzen du irakasleak gaitasun berriak eskatzea etengabe gainera. Hau da, eguneratu egin behar dugu gure burua irakasle garen aletik, eta etengabe egin behar dugu gainera. Eta hori zerrenda luze bateko auziak besterik ez dira. Gauza gehiago bai daude jokoan. Zer egin dezakegu? Nik hezkuntza ekosistema baten irudia erabiltzen dut, eta zer esan nahi dut honi buruz, hezkuntza ekosistema bati buruz hitz egiten dudanean. Ekosistema batek inplikatzen du hainbat bazkide daudela tartean. Hau da, ez dago eragile bakar bat, hainbat eragile daude. Eta ekosistema badago zeinean bazkide edo kide horiek elkar lotuta daude. Hezkuntza sisteman badugu maila makro bat, hau da, gai nazionalak, hau da, sistema kurrikularrak, nortzu diren kurrikulumaren garapenaren arduradunak, gero baditugu ere ebaluazio sistemak, nola neurtuko ditugu ikaskuntzaren emaitzak esate baterako, nola antolatuko dugu hezkuntza edo etengabeko ikaskuntza, baita ere irakasleen etengabeko prestakuntza. Horiek denak auzi nazionalak dira, oso auzi zabalak dira, eta enpaktu garrantzitsua izango dutenak hezkuntza ekosistema herrialdean. Gero beste gai batzuk baditugu maila tarteko batean daudenak, horri maila meso maila ditzen diogu. Horari gara, hain zuzen ere ikastetxeaz, hau da, ze kultura dagoen ikastetxe bakoitzean, hau da, ze pertsonek lan egiten duten, eta nola erantzuten dioten pertsona horiek gai zabal horiei. Hau da, zer esaten duen legeriak, zentzuk diren joera sozialak, eta gero ikastetxe bakoitzeko lidergoa. Nola lan egiten du ikastetxe batek? Nola erantzuten du ikastetxe batek aldaketen aurrean? Nola implementatzen ditu, ezartzen ditu beharrezkoak diren aldaketak erantzun egoki bate emateko? Eta gero, beste maila bat dugu, maila mikroa. Hor ari gara banakoaz, maila individualaz. Pertsona bakoitzak du bere historio propioa, bere jarrerak, bere pentsamoldean noski. Eta baditugu
ikasleak bere mikrokosmo propioa dutenak, beren familia, bizitza, bere gurasoak, hau da, bere bizitza pertsonalarekin zerikusia duen guztiak. Hemen kontua da, nola konekta dezakegun, nola interkonekta ditzakegun maila horiek. Eta hori arazo bada herrialde askotan. Ari gara oso maila isolatuei buruz. Helburu desberdinak daude makro mailan. Eta gero bat ditugu beste jarrera bestelakoak meso mailan, eta gero ahots ugari sortu egiten direnak mikro maila horretatik. Helburua da askoz ere interakzio hobea izatea hiru maila hauen artean. Mundu guztiak bere ahotsa izan dezan makro mailan, hasiera bertatik, hau da, plan berriak egiten direnean, edo erreformak egiten direnean, baina hemen auzia da nola interkonekta ditzakegu hiru maila hauek. Irakasleen garapen profesionalaz ari garenean. Eta oso gutxi hitz egiten da gai honen inguruan. Beraz, nik gaur kontatu nahi dizuet zer ari garen egiten Finlandian auzi honi aurre egiteko. Joan den mendean, ari gara 1970ko hamarkadaz gutxi gora bera, garai hartan erreforma oso garrantzitsuak eman ziren aurrera Finlandiako hezkuntza sistemaren barruan. Sistema bat genuen, non bakar batzuek zuten sarbidea hezkuntza egoki batera. Eta gainerakoek ezin zuten hezkuntza egoki bat izan. Zentru ikastetxe pribatu asko zeuden, eta arazo larria izan genuen. Pertsona askok ezin zuten hezkuntza kalitatezko bat lortu. Gero prestatuko zituztenak, edo ondo prestatuko zituztenak mundura ateratzeko. Gero herrialde industrial bat bihurtu ginen, eta egundoko eskakizuna zegoen hainbat eskumen, gaitasun eta almen garatzeko. Eta ikastetxeek etuen erantzun bat eman, eta eztabaida asko izan genituen. Mundu guztiak etzuelako hezkuntza sistema erreformatu nahi Finlandian. Baina gero, azkenean, erabaki politiko bat hartu zen gobernuan, eta erabaki politikoa hauxe izan zen. Hauxe egin behar genuen, hezkuntza eskuragarri egin pertsona guztientzat. Kontutan hartu gabe ze herritan bizi ziren, ze hiritan bizi ziren. Hau da, mundu guztiak izan behar zuen eskura kalitatezko hezkuntza eta doakoa. Hau da, ekitatea, hori da printzipio nagusia gure hezkuntza sisteman handik aurrera. Gure lehentasuna izan da, gure lehentasun nagusia hezkuntza sisteman. Eta gobernuak aldatuz joan dira noski, eta koalizio politiko desberdinak izan ditugu boterean. Baina hori ez da aldatu, ekitatea jarraitzen du izaten hastapen nagusia. Arau nagusia, gure aterkia da, eta aterki horren azpian egin dira gero hainbat erreforma. Beste arazo bat izan zen finantziazio publikoa. Hau da, hezkuntza sistemaren parte handi bat doako sistema da, herritar guztientzat. Eskola publiko ugari ditugu, hezkuntza sisteman, hezkuntza doakoa da beraz herritar guztientzat. Eta aldatu egin dugu, ze modutan ebaluatzen dugun, nola ebaluatzen ditugun ikasleak esate baterako. Eta gaur egun erabili egiten dugu ebaluazioa laguntza eskentzeko, babesa eskentzeko. Ikasle askok laguntza goiztiarra behar baitute. Pixka bat errenka hasten direnean beren hezkuntzan eta huts egiten hasten direnean ebaluazioaren beharra dute. Eta horregatik guk esaten dugu garrantzitsua dela ikaskuntza bizitza osoan zean. Etengabeko ikaskuntza. Denok jarraitu behar dugulako ikasten oro eta egoera guztietan eta gure bizitzako fase guztietan. Eta hori izan zen guk egin genuen aldaketa nagusia Finlandian. Gainera esan beharra dut irakasle guztiak ez zeudela ados erabaki horrekin. Zergatik erabak aldatu zuelako irakaslearen lanbidea. Lehen, irakasleak
lan egin zezaketen elitezko talde taldetxo batzuekin, eta ez zuten zertan pentsatu behar bada hainonak ez ziren ikasle horiengan, eta ez zuten pensatu behar bazerra nola ikasten zuten ikasleek, ez. Eta bapatean bihurtu ziren arduradun osoak, ikasle guztien arduradunak, elitekoenak eta baita ere hain ondo ez joaztenak ere. Beraz, aldaketa kultural oso garrantzitsua izan zen. Eta gaur egun hezkuntza eskubidea dugu 1998 aurrera. Eta oinarri gisa ditu aurretik egindako erreforma horiek guztiak. Eta hezkuntzaren helburua da ikaslei hazten laguntzea. Beren hazkuntza horretan ikasleek bihurtu behar dute gizartearen ekide arduratsu eta eskaini eman behar dizkiogu behar dituzten gaitasun guztiak bizitzan aurrera egiteko. Teachers was also a little hesitant. What does that mean? That how we have to take care of. Eta zalantzak izan genituen horrek esan nahi zuenari buruz, nola zaindu ikasleak, nola lagundu bizitza osoan zehar. Hezkuntzak bermatu egin behar du, ekitatea herrialde osoan. Eta zer esan nahi du, ekitatea kasu honetan aitortu egiten du hezkuntza garrantzitsua dela. Eta ikastetxeetako sistemako ikastetxe guztietan bermatu egin behar da. Helburu gisa hartu behar da eta bermatu egin behar da. Eta Finlandian aurretik genuen egituraren arabera, azterketa batzuk ezartzen ziren, ikastegi motak zehazten ziren, goi mailako ikaskantzarako sarbideak azaltzen ziren, eta ez dizuet xehetasunez azalduko eskema hau, soilik azpimarratu nahiko nuke, badugula LH, DBH, den parekidea dena, eta gero aukera asko daudela. Hainbat bide hauta daitezke. Bide akademikoagoak, lanbide heziketarekin lotuagoak, baina hori guztiak jada goi mailako ikasketen zati horretan sartuko lirateke. Lehen etzen horrela. Lehen ez genuen antolaketa modu hau, eta esango nuke aldaketa esanguratsu bat gertatu zela. Ikasleek erritmo desberdina dituzte, aukera desberdinak, batzuetan porrot egiten dute, eta guztiek ere porrot egin ondoren ere behar dute aurrera egiteko moduren bat. Eta horrela antolatu dugu gure hezkuntza sistema. Badaukagu sistema malgu bat, bide malguekin, eta horri esker ikasleek jarraitu dezakete beraien ibilbide horretan. Eta horrek zer esan nahi du ere, irakaslearen zeregina aldatu egin dela. Irakasleen zeregina aldatu da, jarraitasun hori bermatzeko eragile direlako ere, haiek ere ikusi behar dute nola lagundu ikaslei beren bidean jarraitzen. Eta horrek noski sisteman aldaketa esanguratsuak ekarri ditu, esan bezala. Adibidez, ikasleak ez ditugu banatzen gaitasunen arabera, ikasgaietan ez dira desdobleak egiten, eta laguntza ematen zailtasun gehiago dituzten ikaslei. Erabakiak hartzeko orduan ere, dezentralizatu egin dugu erabakiak hartzeko ahalmen hori. Hezkuntza ministeriotik gogo eta sakon bat egin zen, aztertzeko ea nola aplikatu adostutako printzipio gidari horiek. Eta egin genuena izan zen, aldaketa horietarako prestakuntza ere prestatu irakasleentzat. Hau da, irakasleek zuten maila goratu egin genuen gaur egun masterraren parekoa delako, baita lehen hezkuntzarako ere.
Hau da, goi mailako profesionalak behar ditugu. Goi mailako perfilak behar ditugu, baina unibertsitate ikasketez gain ere beste elementu batzuk behar dira. Eta pentsatzen genuenean zer estatus profesional behar genuen, zer profil behar genuen, 3 osagai hartu genituen kontuan batetik goi mailako prestakuntza hori, dagoeneko aipatu dudan hori, bigarrenik kode etiko on bat behar genuela ikusi genuen, balioak dituzten profesionalak behar ditugu. Medikuengan pentsatzen badugu, adibidez, mediku horiek behar dute, bai, goi mailako prestakuntza, baina baita kode etikoa ere. Eta 3. Gure irakasleak autonomoak izatea behar dugu. Estatus eta profil profesional hori izateko derrigorrezkoa da haiek autonomoak izatea. Garatu egin behar dute gaitasun hori. Eta zer esan nahi du? Zer esan nahi du? Nolabait barnetik garatu behar dutela autonomia hori. Noski, irakasleek beren ikuspegia dute, beren ikusmoldea dute, baina kode etiko bat dute eta prestakuntza bat dute. Eta badakite zer erantzunkizun duten. Konpromiso bat behar da ogibidearen balioekiko eta bermatu egin behar dugu ekitate hori, ez ezagun ahaztu, gure lanaren bidez. Irakasleek ikaslei lagundu egin behar diete, hori da irakasleen zeregina, erantzukizun handiko lana da. Eta irakasleek ere nolabait jakin behar dute gizarteak zer behar duen. Horrek guztiak esan nahi du irakasleen jardun profesionala asko aldatzen dela. Finlandian asko aldatu da, beraien jardun profesionala. Eta aldaketa hori dela eta, esan bezala, kasu honetan dezentralizatu egin da gure sistema. Eta hainbat eragile ditugu. Baditugu gurasoen elkarteak, baditugu irakasleak, baditugu hainbat eragile ditugu. Eta esku hartzen duten eragile horiek guztiek zer esana izaten dute reforma bat proposatzen den bakoitzean. Bai, hau ez da egiten ministerio mailan prozesua askoz ere interaktiboagoa da. Zergatik? Diot interaktiboa dela. Eta zergatik da interaktiboa, zergatik hartzen dute esku mikro, meso eta makro maila horiek guztiek parte hartza behar dugulako. Eta ebaluazio sistema bera ere aldatu eginda honen guztiaren ondorioz, aldaketa honen guztien ondorioz. Ez dugu sistema estandarizatu bat. Ebaluatzeko informazio bilketa bat egiten da. Eta informazio bilketa horren bidez, sistema bera hobetzen dugu. Sistemaren ebaluazioa zari naiz, bai? Eta horrek eraldatu egin du guk lehen genuen lan egiteko modua. Uste dut gure kasuan egiten dugun ebaluazio hori hainbat herrialdetan ere ez dela egiten. Uste dut hori esan da ez nabilela oker. Beraz, Finlandian beti izan dugu helburu bat. Eta izan da pertsona bakoitzari bere burua ahalik eta gehien garatzeko aukera ematea eta aukera berdintasuna eskaintzea, pertsona guztiei. Eta egia da, prozesu hau ez dela lineala, gizarteak etengabe aldatzen dira. Beraz, nola lagundu adibidez beste modu batzuetan ikasten duten pertsona horiei? Gure burua egokitu beharko dugu, ikasi beharko dugu ere errefuxiatuen, migratzaileen beharren arabera egokitzen. Nola lagundi ezaiek egu? Oso kezkatuta gaude, gai horiekin, gure sistemarentzat erronka handia direlako. Eta 3 maila horien arteko lankidetza beharrezkoa da. Mikro, meso eta makro maila horien elkarlana ezinbestekoa da. Gauzak aldatzeko, gauzak hobetzeko. Beraz, hezkuntzaren baitan eztabaida funtsezkoa dela iruditzen zait. Labur aipatu nahiko nuke
edo hitz egin nahiko nuke sistema zentralizatuei eta dezentralizatuei buruz. Lehen esan dut guk sistema zentralizatuago bat genuela, eta kurrikuluma oso zehaztuta zegoen, ikaskuntzarako materiala aldez aurretik hautatuta zegoen, ikastetxe guztietan erabili behar zen, ebaluazioa, proba nazionalak zehaztuta zeuden ere, etengabeko prestakuntza ere nazio mailan adostutakoa zen, eta sistema berri honetara igaro ginenean, hau da, sistema dezentralizatu genuenean, noski hau etzen egun batetik bestera gertatu hau, modu mailakatuan egin genuen, bai, pixkanaka joan ginen dezentralizazio hori lantzen esan dut lehen, prestakuntza beharrak ekarri zituela, eta noski jarrera ere aldatu behar da, irakasleen eta profesionalen jarrera aldatu behar da, trantsizio egiteko. Eta kasu honetan ere, galdetu egin genion gure buruari, ea nortzuen kurrikulumaren ardura hori. Lehen ministerioak ezartzen zuen, baina sistema aldatzaren ondorioz, ministerioak adierazi zuen esparruak, kurrikulum esparruak, soilik sortuko zituela. Hau da, oinarri bat ematen zuen ministerioak, balioen oinarri bat. Baina ikastetxeak ziren ministerioaren hitzetan bere kurrikuluma garatzeko erantzukizuna izango zutenak. Eta bazeuden honen oso aurka zeuden irakasleak. Askok adierazten zuten dagoeneko lankarga handia zutela eta ea zergatik arduratu behar ziren kurrikulumaz. Lehen kurrikuluma ematen ziguten, oso argi zegoen, eta oso helburu argia genituen. Eta orain guk geuk garatu beharko dugu gure kurrikuluma. Noski horrek beldurra ere sortzen du. Baina hasi ziren pixkanaka ikastetxeetatik kurrikulum horien inguruan pentsatzen, hasi ziren aztertzen, zein ziren ikastetxearen balio nagusiak, adibidez, zer balioekiko konpromisoa hartu nahi zuten, eta hezkuntzan badago balioen espektro oso zabala, ez? Eta horregatik ikastetxeetatik beren buruari galdetu zioten, ea, zeintzuk zituzten eta zer planen bidez gara zietzaketen. Zer irakaskuntza metodo, zer ebaluazio metodo erabiliko zituzten. Hori eztabaidatu egin behar da, ikastetxe bakoitzean. Irakasleen sindikatuak ere, urte poderioz, hasi ziren esaten hain zuzen ere, honek egiten duela bere lana esanguratsua izatea. Bai, azken batean aukera ematen dielako, erabakitzeko zer metodologia erabili, zer balio transmititu, eta sindikatuek esaten zuten, bai, irakaslek profesionala behar dute eta beraiek garatu behar dute beren ogibidea. Eta kurrikulumaren diseinua bada, hain zuzen, lan horren zati garrantzitsu bat. Beraz, horrek aldatu egin zuen egoera, eta adibidez, irakasleak hasi ziren aukeratzen materiala, askatasun handia zuten irakaskuntza materiala aukeratzeko, edo hasi ziren hitz egiten ebaluazio prozesuari buruz, eta, lanerako modua aldatu egin zen, bai? Irakasleek ere ulertu behar zutelako nola ikasten zuten ikasleek beraiek. Bai, beraz, aukera askoz gehiago eskaintzen ziren eta prestakuntza beharrak ere areagotu ziren, etengabeko prestakuntza, adibidez. Eta testu inguru hori da Finlandian izan duguna, horrela joan da garatzen aldaketa hau. Beraz, gure sistema orain dezentralizatua da, baina sistema dezentralizatu bat izateko zenbat balio behar ditugu.
Bai, behar ditugu giza duintasuna, jasangarritasuna, ongizatea, eta hori ikastetxe bakoitzean eztabaidatu behar da. Eta hori ikastetxe bakoitzan egin beharreko galdera da, nola bultzatu balio hauek, nola landu hauek gure ikasleekin. Eta hau lotuta dago irakaskuntzaren bilakaerarekin. Finlandiako sisteman badaukagu, esan bezala, oinarrizko kurrikulum hori edo kurrikulum esparru hori. Baditugu helburu oinarrizko batzuk, baditugu oinarri batzuk, baina hori garatzeko beharrezkoa da, adibidez, aztertzea esan dudan bezala, zer balio, bultzatuko diren, zer harreman izango dugun, hezkuntzan partatzen dugun erakundeen artean, eta badago ere kurrikulum propio bat iriziri edo herri alda daitekena, bai, helburu batzuk ezartzen dira. Hezkuntza helburu batzuk ezartzen dira adibidez Helsinkiko hiriarentzat. Gero, ikastetxe bakoitzak esan bezala eragile guztiekin, aztertu egiten dute zer modutan garatu nahi duten ikastetxeko kurrikuluma eta zer jaso nahi duten beren kurrikulumean. Eta, adibidez, irakasleen garapen profesionalari erreparatzen badiogu, ikus dezakegu prozesua berez ez dela lineala, lehen esan bezala prozesu holistikoa da eta irakasleen nortasunaren araberakoa ere bada. Irakasle bakoitzak bere gaitasunak ditu, bere nortasuna du, pertsona bakoitzak desberdina da. Eta adibidez, erreforma batean pentsatzen badugu, berregituraketak gertatzen dira, erreformen ondorioz, kontzeptuak aldatu egiten direlako erreforma horien ondorioz. Eta horrek noski, arazoak sortzen ditu. Beraz, garrantzitsua da, argi izatea zer egin behar dugun eta zertarako, eta hain zuzen ere, horren inguruan pentsatzen dute irakasleek, eta askotan irakasleek guri esan izan digute, ikaskuntza beraren inguruko kontzeptua ere aldatu behar izan dut. Lehen esaten zuten, nire zeregina da irakastea, baina orain ulertzen dut, nire erantzunkizuna dela bermatzea nire ikasleek ikasi egiten dutela, benetan ikasten dutela. Beraz, hor berregituraketa bat gertatzen da. Eta berregituraketa hori holistikoa da, hainbat mailatan gertatzen delako. Eta eragina du ere irakaskuntzaren eta hezkuntzaren helburu horietan beraietan. Batzuetan, irakasleek esaten dute, nik orain arte ez dut honela lan egin. Baina, tira, egia da, lehen ere lan ona egiten genuela, baina, egokitu egin behar garela, jarrera, aldatu egin behar dugula. Hau da, horrelako jarrerak ikusten ditugunean, eta irakasleek horrelako adierazpenak egiten dituzenean, kontuan izan behar dugu, babesa behar dutela ere, laguntza behar dutela ere irakasle horiek. Eta hor, zuzendaritzetatik, erakundeetatik, babesa eta laguntza eskaini behar diegu irakaslei. Lagundu beharko diegu, adibidez, gauza probatzen, edo ziurgabetasun handiko proiektuetan, ere lagundu egin beharko diegu. Askotan emaitzak ere ezin direlako aurre ikusi. Beraz, hor zuzendariek lagundu egin behar diete irakaslei prozesu horietan, probatzen lagundu behar diete. Eta gian ez dugu asmatuko lehenengoan, baina hor saiakera horietan oso garrantzitsua da laguntzea. Irakasleak elkarren hartan oso desberdina dira, gaitasunak ere oso desberdinak dira irakasle, eta horregatik agian
ikusiko ditugu gaitasun digital handiagoa dituzten irakasleak edo gaitasun artistiko handiagoa dituzten irakasleak edo gaitasun sozial handiagoak izango dituztenak. Beraz, balia ditzagun, baliabide horiek guztiak eta gaitasun horiek guztiak. Ekosistemari heldu nahi diot berriro, eta erreforma bat egiten dugunean, eta ez da soilik Finlandiari dagokiona, hau esango nuke globalki ere hala dela. Erreforma bat egiten denean, makro eta meso maila horien arteko lotura bat lortu behar da. Finlandian erreformari heldu genionean, 4 urte behar izan genituen ikastetxea kurrikuluma martxan jartzen hasi ziren arte. Zer egin behar da, lehenik eta behin beharrak aztertu behar ditugu. Aztertu behar dugu zer behar dugun, eta horren arabera ere garatu beharko dugu kurrikuluma horretarako urte pare bat edo behar izan genituen. Beraz, erreforma abian jartzen da, eta elkarreragin bat behar da. Meso maila horretan, ikastetxe mailan, kultura aldaketa bat egin behar delako, eta zuzendariek, liderrek hor ezinbesteko zeregina dute. Irakasleen ordezkariek ere ezinbesteko zeregin bat dute erreforma batean. Beraz, gure buruari galdetu behar diogu. Nola lor dezakegu interakzio handiagoa makro eta meso mailen artean? Horretarako tailerrak planteatu daitezke, komunikaziorako plataformak, baina herrialde bakoitzaren arabera denbora beharko da. Eta interakzio hori beharrezkoa da. Beharrezkoa da eta hainbat ahots entzun beharko ditugu. Ahotsei adierazteko eta entzunak izateko aukera eman behar diegu. Bestela, meso mailan ez da ezer aldatuko. Jendeak bere burua adierazteko gaitasuna izan behar du, eta guk entzun egin behar dugu. Eta zer gertatzen da meso maila horretan? Komunikazioa behar dela, ikuspegi partekatu bat behar dela, eta hori oso garrantzitsua da. Eta hau esan dut ere, nire aurkezpenaren hasieran. Argi izan behar dugu ikastetxe batek transmititu nahi dituen balioak, sustatu nahi dituen balioak, argi izan behar dugu horiek zeintzuk diren batetik eta bestetik nola partekatu, nola edatu balio horiek. Zer egingo dugu? Tailerrak egingo ditugu, mintegiak egingo ditugu, webinarrak, eztabaidak, lankidetzazko ekintzak, hainbat aukera ditugu, baina garrantzitsuena hemen da ulertzea erreformaren garrantzia. Hau da, erreformak planteatzen duenaren garrantzia. Bestela, jendea ez da batuko. Jendeak ez du ahalegin hori egingo. Beraz, ulertu behar da. Zer den erreforma hori, zer esan nahi duen, ulertu behar dugu gure jarrerak ere berregituratu egin beharko ditugula. Eta nik uste ikastetxeetako zuzendariek hor lan handia dutela prozesu hori bultzatzeko orduan komunitate zen hori lantzeko eta komunitatean aldaketa hori bultzatzeko. Eta hor sartzen da ere irakasleen zeregina, ez? Irakasleen zeregina oso lotuta dago ikasleekin. Ikasleak daudelako irakasleen jardun profesionalaren erdigunean. Eta erreforma bat planteatzen denean, ikaslei dagokienez zer da garrantzitsuena? Argi izatea, gure helburuetako bat dela, adibidez, beraiek ezagutza hori barneratzea, ulertzea, izan dezakegu ezagutza pedagogikoa, edo edukiari dagokiona,
Eta edukietan, adibidez, jakin beharko dugu zer zailtasun dituzten ikasleek, edo zer ikasteko modu duten, zer behar duten, nola lagun dezaketen irakasleek, gurasoek, zailtasun horiek gaindi ditzaten. Zailtasuna dituzten pertsonei lagundu egin behar diegu, babes bat eman behar diegu. Labur esan da. Eta hor, zer esana dute, irakasleek, baina bai irakasleek eta bai ikasleek ere aukera izan behar dute ikasitako hori aplikatzeko. Esango nuke gizakiok ikasteko beharrezkoa dugula ezagutzaren aplikazioa. Bai, nik ezagutza bat barnera dezaket, baina gero aplikatu egin beharko dut egoera errealetan. Eta hori, ikastetxeetatik eskaini beharko litzateke nire iritziz. Hau da, ikasleek esperimentatu egin behar dute. Adibidez, proiektutan oinarritutako irakaskuntza erabiltzen badugu, ezagutzaren aplikazio horretan adituak izan beharko dira irakasleak, jakin beharko dute nola egiten den hori eta ikasleak aukera izan beharko dute aplikatzeko. Eta askotan iruditzen zait hori ahaztu egiten zaigula. Eta niri oso gai garrantzitsua iruditzen zait. Beraz, kasu honetan irakaslei buruzari garenez, irakasleek egoera horietara egokitzen jakin beharko dute, aldaketetara egokitzen jakin beharko dute. Sistema honek interakzio handia eskatzen duelako, informazio fluxu handia eskatzen duelako, eta hezkuntzako sistema bat eta ekosistema biologiko bat alderatzen baditugu, bi elementu horiek elkarren artean lotura handia dituztela ikus dezakegu, bai, espeziak, adibidez ekosistema biologiko batean, lotura handia dute, eta lotura edo interkonexio hori funtsezkoa da. Ekosistema biologiko batean, informazio jario handia dago. Eta hori behar dugu ere gure hezkuntza ekosisteman, gure giza ekosisteman lortu behar dugu informazio jario handiko sistema bat, interakzio handiko sistema bat. Sistema ekologiko eta biologiko osasuntsuetan dibertsitate handia dago. Eta hezkuntzan ere horixe behar dugu, aniztasuna, ahots desberdinak. Eta horrez gain, adostu beharko dugu zein izango den gure helburu komuna eta nola lor dezakegun. Eta hemen ikus ditzakegu irakasleen garapen profesionalaren oinarriak. Iruditzen zait gogoan izan behar ditugula, gai honi buruz ari garenean, zer da garrantzitsuena? Garrantzitsua da irakasleak bakarrik ez egotea prozesu honetan. Prestakuntzarako aukerak izatea, makro eta meso mailan lotura bat egotea, jakitea ezagutza nola aplikatu, metodak nola aplikatu, jakin beharko dute zer behar dauden lekuan bertan, toki mailan, lankidetzan lan egin beharko dute, ikuspegi partekatu bat izan beharko dute, eta ikasleak ardatz izan beharko dituzte, noski. Ahaztu gabe, ikaskuntza etengabeko prozesua dela, beti ari gara ikasten komunitatean. Eta esango nuke hori dela nire mezu nagusia. Badakit ez dela mezu erraza. Hainbat elementu daudelako prozesuaren baitan, eta elementu horiek guztiek ikasi behar dutelako, baina hain zuzen ere horregatik da esanguratsua halako prozesu bat. Beraz, honekin amaituko dut, eskerrik asko, eta hortxe dituzuen nire datuak, nire helbide elektronikoa, eta noski,
Atsegin handiz, erantzungo ditut galderak eta iruzkinak. Eskerrik asko. Yes, certainly. Yeah, if there is any questions, remarks, please. Eta noski, galderari badago, iruzkini badago, esan bezala, atsegin handiz, erantzungo ditut edo saiatuko naiz. Eta gilen berakin solasteko aukera izateko. Berak aldi bereko itzulpena daka, nahi duzuen hizkuntzan hitz egiteko aukera duzue. Bai? Eskua altxatu ala, jungo gineak egitzen baten. Atzean, bai. Hi, good morning. Kaixo, egunon, lehen da bizi zure, mila esker zure aurkezpenagatik. Benetan inspiragarria izan da ni irakaslea naizen aldetik eta zuzendaria naiz ere ikastetxe batean. Iruditu zait oso interesgarria izan dela zure hitzaldian. Finlandian egona naiz. Eta gertutik ezagutu dut zuen sistema. Eta izugarri gustatu zait, asko interesatzen zaitzuen hezkuntza sistema, baina aditu naizen aldetik behar badaia laguntzeko modua duzu. Behar badaia lagundu beharko lagundu behar gaituzu gure hezkuntza sistema hobetzen. Hemen irakasle oso onak ditugu Euskal Herrian, baina zuen sistemak gureak baino askoz ere hobeto funtzionatzen du. Beraz, ze iradokizun, ze proposamen dituzu guretzat, zer egin dezakegu gure hezkuntza sistema hobetzeko? Ulertzen dut, egoera desberdina dela, Finlandian biztanleria txikia duzue, eta egia da gizarteak ere garrantzia handia ematen diola irakasle lanbideari, hemen gauzak desberdinak dira, baina nondik hasi beharko genuke zure iritziz? Eskerrik asko galdera honengatik, oso galdera garrantzitsua egin didazu egia esan. Lehenik eta behin esango nuke, ezin dela modu zuzenean eraldatu hezkuntza sistema bat, hau da, ezin dira transplanteak egin, ezin da Finlandiako hezkuntza sistema kareta hemen txertatu, hori ezin da egin. Esku aldatze zuzena ezin da egin, herrialde bakoitzak dauka bere testuinguru partikularra, bere sustrai politikoak ditu, bere historia pertsonala partikularra eta horrek inpaktu handia du. Guk Finlandian egoera guztiz bezalako bat genuen lehen, itzaldian esan dudan bezala. Urte askoan Suediaren parte izan ginen, gere Rusiaren parte izan ginen tarte batez, eta gure independentzia lortu genuenean, azkenean, eragile nagusia edo motor nagusia izan zen aurrera jarritzea. Hau da, ez genuen baliabiderik, ez genuen baliabide naturalik, ez genuen ahalmen industrial handirik, gure hizkuntza eta gure kultura besterik ez genituen, beraz hori, edo horiek bihurtu ziren gure akuilu nagusiak gure hezkuntza sistema. Gero urteak aurrera egin zuten, eta flexio puntu bat etorri zen, dena aldatu egin zen, gure sistema, gure herrialdea ere aldatu egin zen, eta hezkuntza sistemaren reformekin hasi ginen. Zergatik izan zen posible garai hartan joan den mendean? Zergatik iritsi ginen inflexio puntu horretara? Pertsona asko inplikatu genituelako, gizartearen sektore askotako jendeak inplikatu genituen. Eragile ekonomikoak hasiera batean erreformaren aurka agertu ziren, baina gero konturatu ziren. Hezkuntza sistema egoki bat izan gabe, ekonomiak ere ez zuela aurrera egingo. Merkatuak behar zuen talentua, behar zituen pertsona ondo kualifikatuak, heziketa egokia jasotakoak. Beraz, industria eta arlo ekonomikoak konturatu zen lankidetzan jardun behar zuela hezkuntza sistemarekin eta politikariak ere gauza beraz konturatu ziren. Eta uste dut
Hor, garrantzitsuena eztabaida izan zela. Eztabaida publikoa izan zen, eztabaida nazionala, eta hainbat sektoretako eragileak bildu genituen gainera, eta elkar hartu zuten hezkuntza aldatzeko. Irakasleak ezin dute dena bakarrik egin. Gizartearen prozesu, prozesu soziala, nola gertatzen da herrialde bakoitzean? Sistema politikoaren arabera dago hori, ze sistema sozial dagoen herrialde bakoitzean, prozesuak aldatu egiten dira herrialde batetik bestera normala den bezala. Baina nik uste dut motor edo eragile nagusiak izan behar duela eztabaida publikoak, jendeak konturatu egin behar du, arriskuan jartzen dena aldaketak egiten ez badira, etorkizuna bera dela, herrialdearen etorkizuna bera, konturatu egin behar dugu zeintzuk diren abantailak eta lorpenak hezkuntza sistemaren erreforma egin ezkero. Ha salido permanentemente el tema de los docentes, pero quisiera preguntar también por otras figuras profesionales que trabajan y participan en la escuela en Finlandia. Otro tipo de recursos de apoyo, no sé, desde servicios sociales, atención salud mental, ese tipo de cuestiones. Gracias. Yeah, yes, so teachers are certainly. Irakasleak garrantzitsuak dira, jakina, baina laguntza behar dute. Hainbat motatako laguntza. Eta ikastetxe bakoitzean ongizate taldeak behar ditugu ikasle arduratzeko. Eta aldeuetan ikasleak ditugu, irakasleak ditugu, baina baita ere gizarte laguntzaileak daude tartean, psikologoak ere tartean daude talde horietan, eta baita ere adimen osasuneko profesionalak. Kasu askotan, ikasleek arazoak dituztenean, ez dira soilik ikaskuntza arazoak izaten dituzte ere beste mota batzuetako arazoak, eta irakasleak izaten ditugu behar berezietan lan egiten dutenak, beraz, talde multiprofesionala dugu ikastetxe bakoitzean. Hori esan ondoren, kontutan hartzen balin baditugu ze zailtasun izan ditzaketen ikasleak badibidez adimen osasuneko arazoak, ematen du gaur egun arazo gehiago dituztela, edo ematen du gaur gehiago aipatzen direla arazo horiek, eta badakigu egon badaudela lehen ere zeuden, baina ez genituen izendatzen. Beraz, lankidetzan lan egin behar dugu osasun sistemarekin, eta arazoak ditugu noski osasun arloan. Profesionalik eza dago, profesional gutxi daude adimen osasuna arduratzen direnak, eta hori arazo bada gure herrialdean. Eta eztabaida asko ditugu gai horren inguruan Finlandian. Baina talde multiprofesional horien presentziak asko laguntzen die ikaslei. Desgaitasunak dituzten ikasleak ditugu ere bai, esate baterako. Eta ikasle batzuek desgaitasun fisikoak izaten dituzte, edo zentzumen desgaitasunak, edo psikologia arlokoak. Hau da, aniztasun ugaria dago ikastetxetan. Baina irakasleek laguntza behar dute, hori argi dago. Baina lehen esan dudan bezala, talde hauen irudia badago ikastetxeetan. Baina errealitatean, ikasgela batean, aniztasun funtzionala duten ikasle asko baditugu, eta ikaskuntza arazoak dituzten ikasle asko baditugu, barduan oso zaila da. Oso zaila da irakaslearen zatorrera egitea. Eta irakasleek beraz gero eta gehiago laguntza eskatzen hasi dira. Beren gaitasunekin askotan ez baitira iristen, ezin bait dituzte erantzun guztiak eman, ikusten dituztenean zenbat zailtasun dauden adibidez ikasgela barruan, beren gaitasuna mugatua da, noski laguntza behar dute. Eta beraz horregatik kanpoko laguntza behar dugu, laguntza estra behar dugu. Eta gurasoekiko harremana ere garrantzitsua da.
Ez dira beti errazak izaten, batzuetan tentsioak egoten dira gurasoekiko harremanetan, eta saiatu egin behar dugu gurasoak konbentzitzen, kolabora dezaten gurekin zeltasunak dauden, adibidez bullyinga dagoenean. Bullyinga arazo bada, eskola jazarpena arazo bada mundu osoan, eta hor gurasoek zerbait egin behar dute. I'm not a teacher, I'm not a... Ez naiz irakaslea, ez naiz zuzendaria, eta ez dut administrazioan lan egiten, ni ama naiz. Eta uste dut ama naizen aldetik, edo amakaren aldetik asko ikasi dezakegula Finlandiatik, bere hezkuntza sistematik, baina baita ere hizkuntzan egiten duzuen lanari esker, 2 hizkuntza ofizial dituzue Finlandian, aipatu duzu migrazioa ere bai. Nik jakin nahi nuke nora doazen pertsona migratzaile horiek, Suedia hitz egiten den leku batera joten badira eta ez Finlandiera, azkenean migratzaileek 2 hizkuntzak hitz egiten dituzte edo Suediera bakarrik hitz egiten dute. Bai, 2 hizkuntza ofizial ditugu, Finlandiera eta Suediera, eta gero badugu beste hizkuntza gutxitu bat, samia. Beraz, 3 hizkuntza hitz egiten dira gure herrialdean. Eta eskualderen araberakoa da hori, batzuetan Finlandiera gehiago hitz egiten da, leku batzuetan Suediera baino gehiago, beste batzuetan Suediera gehiago Finlandiera baino gehiago. Eta familia migratzailetik datozen ikasleak ikasten dute eskualde bakoitzeko hizkuntza nagusian. Eta batzuek ere beste hizkuntza bat ikasten dute, bigarren hizkuntza bat ere ikasten dute. Hau da, ez dute maila bera izaten 2 hizkuntza ofizialetan, baina mundu guztiak ikasi behar du Suediera nagusi den eskola batean balin badaude, edo Finlandiera irakasten den eskola batean balin badaude, Suediera ikasi behar dute, eta kontrara ere bai. Baina ez dute maila berbera izaten, baina 2 hizkuntzen oinarrizko ezagutza izaten dute. Helsinkin migrazio asko dugu. Ikasleriaren erena beste hizkuntza testuinguru batetik datoz, batzuk ere, edo asko suediarrak dira, eta beren ama hizkuntzari ere arreta eskaintzen diegu, eta lagundu egiten diegu beste hizkuntza batzuk ikasten. Beraz, laguntza eskaintzen diegu beren hizkuntzan, gero ikas dezaten ere beste hizkuntza batean. Baina hizkuntza auzia ikasle migratzaileen artean arazo serioa da. Ez ba dute erabateko gaitasuna edo suedieraz edo finlandieraz hitz egiteko, orduan ezin dute goi mailako hezkuntzara hain erraz iritsi, eta horrek asko kezkatzen gaitu, arazo garrantzitsua da. Bueno, uste dut, gabiltzala, minutu bat gelditze zaigu atxeden aldira joan aurretik, espadago galdera labur bat, atxeden aldira jungo ginake. Eskerrik asko denoi, orain badakagu tarteare, ordu erditxo bat dakagu, 12etan berriz hemen ondoan kafea dakagu, fruta apur bat, goxo apur bat ere, pixkate gusto desberdinak asetzeko aukera dago, eta 12etan berriz hemen elkartzen gara, mahai inguruarekin, eta hemen izango ditugu bertako esperientzatik hitzak. Eta atxeden aldira joan aurretik, berriz ere, Hanele Niemiri, thank you very much for being with us, and thank you. Gurekin egoteagatik eta eskerrik asko zure hitzengatik.